Gauza beretxean izan zuten. Etxe bitan egon zen, bata Atzetrinen eta bestea Florentzien, Italia. Herria bat izan zuen eta Florentziako sendagileen bateengana bateko gardena eskatu zuen. Hala ere, Erromatik ukatu zioten, eta berriro ekartzekotan kartzelaratuko gaztigatu zioten. Ikerketa batzuk ustea behartu zioten. Harreman sozialatu zuten eta ikerketa batzuk egiten uzten zioten. Baina zentsura pasatu 1928ko itxu gelditu zen, 74 urte zituela, eta Florentziako etxean mugitzen baimena eman zioten, sendagilengatik hurbilago egoteko. Jasperitzon liburua Ibex liburuaren